Irrien lagunak gara gu. Irrien lagunak gara gu. Kaixo lagunok, zer modu zaudete? Hemen gaude, Eki eta biok eta gure objektuak. Ara, begira, gaurkoan memoria jolas batekin gatoz. Bai, memoria jolasa. Gorputza mugitzea oso garrantzitsua da, eta ariketa fisikoak egitea ere oso garrantzitsua da. Baina memoria ariketak egitea ere oso garrantzitsua da. Eta gaurkoan, honekin gatoz, ez da Eki? Bai. Memoria jolasa, begira, hemen objektu batzuk ditugu. Bizera, gure panpintxoa, hemen pelota bat, Maskarilla eta txistua. txistua, turuta, arkatza, eta lepokoa. Orduan, begira, gauza hauek guztiak begiratuko ditugu, eta Ekik begiak itxiko ditugu, eta nik gauzatxo bat kenduko dut, objektu bat kenduko dut, eta nik ikasmatu beharko dut ze objektu den. Eta horrela txandak egingo dugu bakoitzak bi aldiz, bale? Bai. Oso ondo, ea ba, begiratu ongi. 3, 2, 1, begiak itxi! Oi! Ea ba. Listo, prest! Ze falta da? Bizera. Bizera falta da! Oso ondo! Hemen dator bizera. Oi! Ea, orain nire txanda, ea asmatzen dudan. Begiak itxiko ditut, Bat, 2, 3, 4, eta 5. Prest? Bai. Ze falta da. Gure txoritxo mokofina. Bai. Asmatu dut. Oso ondo, 5. Orain zure txanda, begiratu ondo, Nahaztu egingo ditugu gauzak. Horrela, pixka sailago ipintzeko. Ea da, begiratu ondo, Listo. Begiratu duzu, itxi begiak. Zabaldu, ze falta da? Ze falta da? Lepokoa. Oso ondo! Ai! Hemen dator lepokoa. Eta orain nire txanda. Begiak itxiko ditut. Egon begiratu egingo dut lehenengo. Eta orain begiak itxiko ditut. Prest? Bai. Para. Eta ze falta da? Badakit ze falta den. Maskarilla! Hemen dago maskarilla. Oso ondo! Amonak egindako maskarilla polita. Ara! Ze guapo, 5. Aiene, hor utziko dugu. Horrela laguntxoak jolastu zuek ere bai. Ez da erreza, ez da Eki? Ez. Burua asko erabili behar da eta ongi. Eta asko pentsatu behar da. Eta horrela, divertitu ere egingo gara, ez da? Bai. Gu jarraitu egingo dugu. Aio lagunok, musu bat!